Egunon, sail ofizialeko filma El Muerto y Ser Feliz izenekoa ikusi berri dugu, eta oraintxe egingo dugu prentsaurrekoa. Buenos días, vamos a hacer la rueda. Prentsaurrekoari ekingo diote, El Muerto y Ser Feliz filmari dagokiona, Javier Rebollo zuzendaria dugu gurekin, Jose Sacristán eta Valeria Alonso antzezleak, produzitzailea Lora Maio, Jose Maia produzitzailea eta Luis Muñarro ere produzitzailea ekoizlea, eta zuek galderak erantzuteko zai daude. Egunon, Jose Sacristanek ongi ezagutzen du Argentina, Buenos Airesen dezente lan egin baitu, baina degarria iruditu zait, badagoela alako Buenos Aires tartasun bat proposatzen duen bidai honetan, Argentinaren inguruan, Argentinan zehar, eta galdetu nahi nion, ea, zein neurritan ezagutzen duen herrialdea, filmean islatzen den hurbiltasun horregatik. Niretzat da galdera? Gehien bat zuzendariarentzat, baina zuk ere zerbait esan zenezake noski. Niregatik erantzuko duzu? Hasiera batean, nik uste filma ez dala potreta errealista bat egitea, herrialde batena, interpretazio bat da, eta erantzuna Javierren aldetik etorri behar du. Nik oso ongi ezagutzen dut Argentina, egia da bai, askotan izan naizan, eta beti egin izan dut antzerkia Buenos Airesen, un lugarren mundo egin genuenen salbu, baina film honek egin oso ongi ezagutu du, joan dan urte osoa, ikuskizun bat egon naiz Argentina osoan, eta oso ongi ezagutu dut. Baina gertatzen den guztia nik uste film honetan, kontua ez da alako kronika bat egitea, zehatza, portaera batena, edo ohitura batuena, herrialde batena, baizik eta hoien interpretazio bat, baina erantzun dezala Javierrek. Nik uste naturaren dokumental bat da, Argentinarrak horrelako surrealistak, absurdoak, zoragarriak dira. Nik maite dut Argentina, bizi izan dut, edan izan dut, eta filma hau egin dut, hobeto ezagutzeko. Filma egiten duzu aitzakia moduan, gauzak gerta dakizkizun. Neskak ezagutzeko, Pepe ezagutzeko, paisaia bat ezagutzeko, eta filma hau, hain modu alaian egindakoa, filmatua 6.000 kilometrotan, horretan denbora asko daukazu, jende asko taleko asko ezagutzeko. Eta gauza horiek sartu ditut filmean, batzuk geratzen dira eta beste batzuk ez, baina bai, ezagutzen genuen Argentina horregatik filmatu genuenan. Hasieran Frantzian pesatzen genuen, baina txikiegia, higienikoegia eta autopista gehiegi eta ordainsari gehiegi. Rosana Vázquez naiz, R5 arkatarzekoa, eta berriro horretan harakatuz, nola da Joseren lotura Argentinarekiko, eta nolako izan zen filmatzearen esperientzia. Nolakoa, luze itzen genezake, urte asko baitira eta gauza asko profesionalari eta personalari dagokionez. Hain zuzen joan urtean, iaz, esperientzia aparta bat izan nuen, bizi izan ditudan honetako bat, filmaren filmaketaz aparte. Buenos Airesa iritsi bezain laster, harremanetan jarri nintzen, Baldu Papaleu nire lagunarekin, enlugaren mundu egin zuenarekin, antzerki ekoizleare dena, eta aipatu nion, Espainian egiten nintzena, kursalen egin nuen, Zuriz Jauregirekin, Caminando con Antonio Machado izeneko ikuskizuna, de los 10 azules al son de la infancia. Eta bera hasi izan ura muntatzen, Facundo Rambirezekin, Arielen semearekin batera, eta esperientzia hori ausartzen naiz esatera, filmaz egin behar dugu, baina labur esango dut, aparta izan dela zeren eta horrek erakutsi baitu, hori inbidia ez, Argentinan eta sentiberatasuna, inteligenteak, ez, hor badago alako jakinmin bat, latentea herrialde horretan, urte osoa eman duguan.
Eta zergatik bazer ikusia duelako kulturarekin. Orduan, alorretatik esperientzia unkigarria izan da, egon garen leku guztietan, ongi errezitatu edo piano ondo jotzeaz gain, hori gauza testimoniala zen, ia apostolikoa. Zenbat giltz eman dizkizute, seme kutxuna eta seme adoptatua eta diplomak eta matea hartzeko trepetak eta bai, unkigarri izan da benetan. Baina filmatzea ere esperientzia, leku izugarri aparta da. Bazan garri batean, Pepe, uste dut hau erantzun aparta dela, ezin hobea, izan zen garri batean, eta horregatik kontatu nuen, Jose takila egiteko, Gabriel Matxirekin egin nuen bezala, eta antzez leonak dira. Peperen bizitzan, aurkeztu izan balitze Argentinako presidente zara, irabazi egingo zuken, presidente ez dakit, baina gobernadore, bai. Bai, solos en la madrugadaz geroztik dago hori ezagun izatearen kontu hori. Argentina gehiago daude, ezer galdetu nahi dutenak? Kaixo. Musika tratamendua oso eklektikoa da, musika argentinarra badago, baina nostalgikoak ere, espainiarrak, eta ketxuazko kantu bat ere agertzen da, eta galdetu nion gidoegileari eta zuzendariari nola pentsatu den, nola plangindu den montaia musikal hori oso garrantzitsua baita filmean zehar. Uste dut musikaren parte handi bat, topatu egin genuen filma prestatzen ari ginela. Nahi genuen oro bat, amaieran kantu oso epiko bat egotea, Santosen leyendaz hitz egingo zuena, eta ketxuaz dena. Aimara. Eta bertako musikariekin lan genuen, Espainian bizi zirenak. Eta gero badago beste parte bat oso ederra eta oso interesgarria dena, Josek eman zuena, berak gogoratzen zituen kantua, gogoko zituenak, eta askotan, kantatuak filmekoak ez ziren honetan, eta gero sartu egin direnak soinu bandan. Alalimaian limon, kantua, Pepe ezan kantatzen ari filmaren zat, baina oso ongi integratzen zen filma kontatzen zuen historian, eta geixeago txertatzeagatik hori gidoian, oso kontziente ginen hasieratik, Javier eta Bilok hasi ginenean idazten, ez garela argentinarrak, eta ez dugula ongi ezagutzen Argentinako errealitatea, eta orduan Salvador Rosell argentinarekin egin genuen lan. Eta horri esker ezagutu ahal izan genuen, haren ezagutza, bertako hitz egiteko modu eraz. Eta formezari naiz, beti identifikatzen dugu Buenos Aireseko jendeen doinuarekin, horiek izan baitira gehien bati Europan, baina jende askok hitz egiten du modu desberdin askotan. Eta hasieran horre pixka bat nahasi egin gintuen. Guk nahiago dugu jakina bat denek berdin hitz egitea, baina konturatu ginen divertigarriena zela bakoitzak bere doinuarekin hitz egitea. Badago emakume batek esaten du, para mí que es el carburador, niretzat karburagailua dela. Orduan esaten badu beste modu batean ezin du esan zuen bere hitz egiteko moduaz. Orduan, leku bakoitzeko azentua konserbatzen saiatu gara, naiz eta proposamenetako bazen, bila itzazue Buenos Aireseko antzezleak eta haiek imitatuko dituzte, baina hori egin dezake aktore hon batek, baina ez ezan. Denok talde bat ginen, eta Lukreziaren filmak, arekin lan egiten duzue? Salteñoak diren antzezleak ez dira, normalean Buenos Airekoak dira, imitatzen dituztenak salteñoak. Eta eskarak eman edizkidoteko izleei, beste badago hor, frantsesa dena, utzi didate filma egiten kilometro horietan barrena.
Horrek ez du filma hobea edo okerrago egiten, baino naturala bai behintzat. Badakizu zer den 6.000 kilometrotan barrena leku aldatzea eta leku bakoitzeko antzezleak eta koloreakin paisaia aldatzen den bezala, musika aldatzen da, doinua, izkeraren doinua, eta nabaritzen da kilometroak jarraitu ala. Batez ere dago alako endekatze fisiko bat, eta aldatzen da paisaia, jendea, eta azentuen kolorea. Bueno, baldintza batzuk jarri genitun, ez tangorik eta ez dulce de letxerik. Egun ondarian, Sigman, kaigakien kaigakoa, Argentinakoa. Galdera Jose Sakristanentzat da. Jose, nire zatu hori bada hemen egotea, zinemaldi honetan zuri galdetzen. Zu Argentinan duzun oso ezaguna zara eta ospea duzu Solos en la noche, no estamos solo. Eta 60. zinemaldi honetan partekatzea zurekin eta galdetu ahal izatea oso zaila baita guretzat egan egitea krisiagatik eta hori guztia. Oso urruti geratzen da eta onaino etortzea eta prentsaurreko honetan egotea eta beste lankide batuekin partekatzea une hau eta zu bezalako pertsona garrantzitsu baten aurrean egotea, zuzendariaren aurrean. Filma benetan ona eta oso polita. Ikusi duzu? Ez, baino kritika daitu ditut. Esan didate oso ongi zegoela eta gogo handiak ditugu gure herrialdean ikusteko. Eta galdera Joserentzat zen hegaldia ongi egon zen. Hegaldia, bai. Bai, normalean nik panikoa izua diet hegazkinei. Orduan saiatzen naiz hori konpontzen, errezetatzen dizkidaten pastilla batzuekin eta halako kopa pare batekin. Kontua da atzeratu egin zela hegaldi ordua eta pasatu egin nintzen koparekin. Orduan pozgarria da sistema berbera jarritzen dugu. Ez, baina ez hain besterako izan, ez inongo eskandalorik izan. Emaztean erekin zegoelako. Baina hegaldia ongi joan zen, muga batzuen barruan. Egunon, Javier Reballori galdetu nion filmaren mamiaz. Iruditu zait hitz egiten duzula bertan zer den eta zer ez den aldi berean. Ez dara bateragarria. Kaseteko txantxetako bat ez dara bateragarria gezurra eta egia esate aldi berean, baina zuk hain zuzen ere horretan jardun duzu ofeko ahotsaren bitartez. Hori alde batetik. Eta Jose Sakristani galdetu nion, ea nola eman dion buelta. Rol oso ohituta gaude, Hollywooden ikustera, gaixo terminala, baina zuek beste ikuspegi bat eman diozue. Ez, justo kontrakoa, ahots hori zinematografikoa da. Ez da normala, baina horrek oso zinematografiko egiten du. Ahots horrek aukera guztiak irekitzen dizkigu filmean. Zerbait esan duzu, oso polita esan duzu egia eta gezurra dela, da hemengo jauna bezala, kegakin kageko gizona bezala, badaki serioa izan, baina tontoa izan, informatiboa izan, baina informaziorik ez eman. Eta gu nahi genuen honekin zen, hasteko alako susmo bat sortzea errealtasunaz. Hasten da deskribatzen gertatzen den, baina gero beste lurralde batera pasatzen gara, eta ez zaitez fidatu ikusten duzunaz. Citizen Kanen bezala, Charles Foster Kanek esaten duenean bezala ez fidatu irratiak esan duenaz, eta nik ere esaten dizuet, ez fidatu ikusten duzuenaz, irudiak engainagarriak dira, mesfidatu egin behar da. Eta ahotsa da narratzaile orojakile faltsu batena, beha saiatzen da filma bilbatzen, kontatua ala, film melankolikoa da, egia da edo gezurra da.
kanalla bada eta samurra, persona gezurtia eta benetakoa da, aldi berean, esaten dunean, 77an, 89an fundatua jartzen du, baina gero txartela jartzen du 74an, 74an. Orduan, gak bat da, ez da kontraesanezkoa filma, paradoxikoa baizik. Horrek, esan erraziten dit, kontuz, ez fidatu zeren eta oroimenak nahasarazten dizkigu nolakoak izan ziren gauza, gero ahotsak nahasten dira eta gero personaia horren mitoa agertzen da, Zidaren antzekoa dena, Don Quixoteren antzekoa, eta mitoaren ezagugarria da hain zuzen ere aukera guztia zabaltzen direla. Horregatik ahotsak esaten du, behar bada hau gertatu zen, behar bada hemendik pasatu ziren, eta hori niretzat interesgarria da, gutxik egin dute lehenago. Eta hori diotalako herri arrokeria batez. Zenbait ahots kombinatzen dira, izkerak, plano berean oraina, geroa eta iragana egotea, txakurra harrapatzen dutenean, ahots batek esaten digu arrastia zen, orduan iraganaren, mitoaren ereganean kokatzen gaitu. Erika idagidatzen, oraina, filma beti da orainaldia, eta 10 minutu barru guruzatu egingo da txakur bat. Eta hain frase esaldi labur horrek, eta hori plano sekuentzia bat da, nola eduki dezakeen orain hori, mitoaren iragana eta gertakizuna den geroa. Ez da arbitrarioa, oso pentsatua dago, baina hasieran pixka bat zirkuitu laburra egiten du eta soinua desagertu egiten da, baina lolak eta biok oso kalkulatu dugu hau, eta pixkanaka pentsatu nahi dugu ahots horrek azkenean arrastak eramaten zaituela eta hipnotizatzen. Baina hori DCP-ren akats bat ere izan da, ahots hori egin nuen nik filmaren audio komentarioarentzat eta DVD-an ateako zen. Zoazte beste proiektzio batera, ze hasiera ahotsik gabe da, baina aktibatu egin da eta ikusi duzue audio komentario batekin eta ongi dago, bueno, proiektzio bakoitza proiektzio desberdin bat da eta oso gustatu zai filma hasierako audio horrekin eta uste dut horrela banatuko dugula, baina ikusi nahi baduzue berriro, ez benetan, gaur gabean pasatuko dugu audio horri gabe eta ikusiko duzue oso bestelako filma dela. Ez dakit erantzun dudan. Nik egon daitezken referentez aparte, beste antzesle batzuek aurregin izan dieten bezala, antzeko egoeretan zuden personaiei, nik oso argi neukan. Personai hori nire neurrira eginda zegoelako, hasieratik. Eta hasieratik ere zegoen oinarrizko osagai bezala, personai hori eraikitzen joateko, nik egin eta idatzitako eta zuzendutako eta antzezutako film bat, Cara da Zelga izenekoa. Hau izan ziteken oso ongi Cara da Zelga bi, zeren eta osagai amakomanak ditu, koplak, flamenkoa, DDT jazzen okalen kantua, badago alako begirada bat atzera begirako bat. Beraz, eraikita dago osagai hoien guztien gainean, kontuan hartuta ere oroimenaren partea, alegia zertaz gogoratzen nintzen, Kastainita arenaz, aur prodigio bat, flamenko abesten zuena, eta azkenean matoi moduan bukatu zuena, Argentinan, eta korrika eriotzari ies eginez. Niretzat ez da izan beste eredurik edo referentziarik personaia hori eraikitzeko orduan, baizik eta material oso hurbilekoak erabili ditut, eta ados nago Javierrekin eta Lolarekin erabili ditugula ondakin gisako gauza batzuk, Cara da Zelga filmaietakoak ikusi ez duenak berreditatu egin dute, baina gomendatzen dizuet, film oso polita da, ez da ezaguna, Pepek zuzendu eta antzestu egin zuen, Gaztela Mantxakoa, Cara da Zelga, oso laburra, road movie bat da, Madrileko probintziatik ez ginen atera ez zegoen diruri gehiagorako, hau bai,
honetan, ongi leku aldatu gara. Eta heriotzaren inguruan, antzesteko Javier Bardenen bezala hildako bat izerditan dagoena, argaltzen dena, sentitzen duena, niri iruditzen zait, ostenitate bat sentitzen dut, baina ez zait batera interesatzen. Gogoan dut makillajeko jendea, Argentinan esaten zuela, hau da makillajaren aurrekontua, eta arekin egundoko, gure makillaia izan zen tirita bat jartzea, ez egon gehiagorik. Badago modu psikologiko bat, antzesteko eta beste da poetikoa, Jean-Pierre Léodek, James Cagney egiten duen bezala, Michael Caine, edo Pepe Sakristan, egiara iristen direnak beste bide batetik, laburragoa behar bada ezain sufritua, eta guk ez genuen heriotza landu solemnitatetik, seriotasunetik, personaia ludikoa egin nahi genuen. Gainera, inor ez da hil, zuetako inor hil egin da, ez inor ez, nola filmatuko duzu hiltzen ari den norbait, zu impostore ikusi gabe, hori faltsua izango izateke. Sacha Guitry, Michel Simoni lanetan ari zena, esan zion, heriotz handi bat nahi dut, eta Sacha Guitryk esan zion, ahalik eta honen emango dizut. Orduan, murru baten hartzetik erarazten du, eta esaten du, eta heriotza hartzen artean hil egin zen. Eta guk humorez eta samortasunez egin dugu, eta ez da hiltzen, hilezkorra da pertsonaia. Nik esan nahi nuen gauzatxo bat, heriotzaren gaiaren inguruan, Javierrek eta Bilok, kasualitatez eta hala aukeratu genuelako, dokumental asko heriotzaren inguruan, IES-eko gaixoren inguruan, eta dokumentoste berentzat. Eta hori askotan egin dugu, beraz hil gabe ere ongi ezagutzen dugu, denbora asko eman dugu hilzorian zegoen jendearekin, eta konturatu ginen, bizitzeko modu asko dauden bezala, hilzorian egoteko modu asko daudela, eta ezagutu genituen persona asko, oso hurbil zeudenak heriotzatik, eta batzuk zeuden irriparretsu, beste batzuk oso pozik, beste batzuk deprimituta, euforikoak, bakoitza bere moduan, eta beren itxura fisikoa ere, batzuetan zen irudikatzen genuena, entekatze handia, eta beste batzuetan ez, gaitza barrutik zijoalako. Aprobetxatu nahi izan genuen hori guztia, heriotzatik hurbil zeuden personen kasu horiek, eta hori baliagarri izan zitzaigun Santosen personaia eraikitzeko eta deserakaitzeko ere. Konturatu gara, heriotzaren inguruan dagoen jendea, ez da bilela esaten, ze gaizki endoko hilko zait, eta horregatik sortzen da Valeriaren personaia. Pentsatzen duzu, erizain bat, esaten diona, hil egingo zara, oso gaizki pasatuko zara, hotza sentituko duzu, zorabiatu egingo zara, eta hori modu oso izugarrian esan diteke, edo azkazala gorriz pintatuta, Valeriak egiten duen bezala filmean. Behar bada horrela idatzi genuelako, baina uste dut ere Valeria bezalako norbaitek ezin zuela personaia hori antzestu, ze hori da filmeko emakumezko personaia guztien kumulua. Ala gertatu zitzaion Valeriari, berak antzesten du hildakoen eristain bat papera, eta hori zer da, nolakoa da. Niretzat pazientea eta pixka bat bezero. Eta bai, nire lerroak pasatu zizkidatenean, pentsatu nuen, esateko modua ez da melankoliatik, dramatik edo solemnitatetik. Kontua zen, injektatzea poza, alaitasuna eta filmaren izenburuak adierazten duen bizipoz hori, ez? Ez dukan inongo asmorik, ez? Eta zaila, entrenatu behar izan dut, izan nuen denbora batean masturbatzeko, baina nahiko ongi ateratzen. Uste dut, Santosen lekuan, gauza berbera egingo nukeela. Norbaitek masturbatzen ustea eta ospitaletik ies egitea.
Beraz, erizain gisa, erizainen nintzen aldetik, iruditzen zitzaidan abentura horretan laguntzea ongi zegoela. Egunon. Nik espero nuen film normaletik kanpoko film bat ikustea, eta hortara ohituta gaude, eta alasko xea izan da, zaila izan da ordu batik, baina ongi, eskerrik asko. Galdetu nahi nuen, lehen aipatu dezue musika, galdetu nahi nuen, kantu batez azkeneko filma, Nacho Vegas izan daiteke, eta zergatik kantu hori? Eta gero, Sakristian galdetu nahi diot, Madrid 1987 ikusi zintugun Maria Valverderekin flirteatzen, zu baino gazteagoa, hemen ez da Maria Valverde bezain gaztea, baino gaztea da ere, zure hurrengo filmean, nun gazteagoak izango dira edo? Eskerrik asko. Galdera oso interesgarria da, bai? Oraingoz, antzerki kontutan nahi naiz eta ez dakizen izango den nire hurrengo filma. Baina txantxez aparte, zaila izango da, ni baino zaharragoa den aktoresarik, ia ez dago alakorik, dena desagertuta daude. Orduan derrigorrez egin behar dut jende gazteagorekin. Baina Madrid 1987 filma, biluzi egin genuen, 4 hormetan, eta Muerto y ser feliz, errodatu dugu Buenos Airesen, bukatu dugu Bolivian, eta egun batzuetan, 2000 kilometro ibili ondoren, esaldi bat botatzen nuen, edo bi gehiago ez. Beraz, baina hala ere, bi esperientzia oso onak, lanari eta adiskidetasun harremanari dagokionez, talde guztiarekin, Maria, Rosana. Filmen inguruan izandako gertakariak, eta 100 filmetik gora egin ditut, nire karrerako pozgarrienetakoak. Hasieran eta amaieran dago. Manuel Company, esango luke errepikatzean, bi musika horiek behar bada esan inoiz ospitaletik atera, eta behar bada hori delirio bat, eldarnio bat besterik ez da, morfina gehiagiak eraginda, plano luztea egiten dugunean, kamera sartu egiten da leiotik, eta ikusten dugu Santos, eta Jose Sakristan, film honetan bilek jokatu dugu, bilak daudela, eta agertzen da Jose Sakristan izoztuta, eta hori errodatzen nahi nintzen, eta pasatu zen, eta esan zuen. Ara, hau oso ongi geratuko litzateke Nacho Vegasen musikarekin, eta entzun eta ala egin nuen. Nire lagun bat da, Juan Astroba, jarri zidan, entzun nuen musika, eta badirudi lurretik irteten dela, ia elektronikoa bezala da, gitarrak daude, eta hemen oso ongi dijoa, plano hori, konturatu zarete nola jaten duen izozkia, oso zaila da horrela jatea izozki bat, erortzen zaiela, eta hango beroan, eta ze kariñoarekin jaten duen, ez dut inoiz egin horrela, gehiago. Gainera ez ditu gozokia jaten. Zuzendariari galdetu nahi nion, eta antzezleari, filmeko emakumeen ikuspegia oso positiboa da, ez? Dira bizitza bezala, ez da? Sakristanen heriotzaren aurrean. Eta Argentinako emakume guztiak horrelakoak dira, hain bizi pozez beteak, ze protagonista ere depresio batean dago, baina irteten ari da putzutik, baina azkenean oso bizi pozez betetako personaia da. Hori argituko duzue? Nirekin doazen emakume guztiak alaiak dira, eta ezagutu dituan argentinarrak oso alaiak dira, oso serio ematen du eta flematikoa, baina
Eta nik nahi nuen, Santosen ondoa, neska politak egotea etengabe. Haren alaba ematen duena, Alejandra, hauetik begiratzen diona, aktoresa katalan batek egin zuen Lamañas, 80 piko urteko emakumeak egingo zuen, baina ezan iristen, eta esan nuen, ze demontre, sartezagun neska katxarro bat. Eta kontuatu nintzen oso ongi elikatzen nuela, pastitxe bat izan gabe, eroiaren figurari, alako neska politez inguratuta egotea. Eta bai hori bizitza modu bat da. Filmatzen ari nintzen bitartean, zuzendariaren gan sufrimendu asko zegoen. Horrek ez du filma hobea edo okerragoa egiten, baina sufrimendu asko zegoenez, errodatzen ari nintzen bitartean, filmatu nahi nuen modu alaiaz, komedia asko dago, beltza eta txoroxa amarra batzutan, pixka bat intelektuala beste batzutan, baina poz handia dago, alaitasun handia dago, kariñoa dago, emakumekiko, alkolarekiko, muntaia bizkorrarekiko, ni ez negoen nebilen oso fin, eta ahaztu egin nahi nuen. Eta kontatu nintzen hori egiten asmatu egin nuela, zeren eta Santosek egin nahi duena da ez gelditu, ze gelditzea da oroitzea, sufritzea. Milan Kunderako songi formulatu zuen, Eblomobi guztietan gertatzen da, zenbait eta mantxatzen zarenean oroitu egiten duzu, sufritzen, eta bizkorzoa zenean aztu egiten duzu, horregatik doaz korrika bezala, ziztu bizian, horregatik zuzendaria izorra dut zegona ez zuen gelditu nahi, eta oso hartune gutxi egin zituen oso bizkor, eta azkenean eman zion forma ariari, Ribetek esaten zuena, film bakoitzan norberaren dokumental bat dela, eta 80 urteko batekin baino, nahiago zuen Alejandrarekin egon. Amaieran, ni nahi nuen neska guztiak agertzea autoan, bat izan beharrean, baina oso garestia zen neska guztia berriro kartzea, baina polita izango zitekeen, ez da? Bea izozkia jaten eta neska behira, baina ezin izan genuen. Nolakoak dira Argentinako emakumeak? Denetari dago. Txintxonen bezala. Denetari dago. Batez bestekoa ikusgarria da egia esan, hori da egia. Eta ezaugarriak oso estimatzekoak dira. Eta oroar, baino denetari dago. Eroak gaudenak ere egun batzuetan, normalagoa gara, baina oroar, denak ez esateagatik, ez dakiz esan nahi duen denak horrek, baina esan dezaket baietz, energia asko dagoela, eta usnatu egiten dela Latin Amerika zelula bakoitzean, 9 hilabete egona ez, Argentinan 9 urte eman ondoren, Espainian eta Frantzian artean, eta berriro hasiren zen oroitzen, eta berreskuratzen energia hori emakumeengan eta gizonezkoengan ere dagoena, herrialdea nahiko delirantea da, eta zoragarrian niretzat. Javierri galdetu nion, amaiera epiko hori eregitzean, zein neurritan izan duzu gogoan, Westernaren referentzia, ze ofeko ahotsak ere une batean, Dos Caballeros Juntos aipatzen du, oso Western antzekoa da, ez? Musikarekin, eta ez dakizuk ere horrela ikusten duzun. Bai, behar bada hori da referentzia cinematografiko bakarra. Filma egiten genuen bitartean, Peperi esan nion, nahi nuela egitea, Bill Murrayren antzeko zerbait, hori da beste referentzi bat, eta ez atera. Baina gero ez da referentziarik izan. Baina amaieran bai. Ongi ikusi duzu. Sesión de tarde ikusten un asko txikitan, Fritz Lange Westernak, Anthony Mannenak ikusten zituzten, eta oso gogoko nituen, bukatzen zirenean, beti zegoela, kantu bat amaiera kontatzen, itxuen erromantzeak bezala. Eta oso cinematografikoa, eta ahotsa batek esaten duena, eta gaizkileak muga zeharkatu, gero duelo bat izan zuen, eta ordu, eta hil egin zen, eta gaizkileak, eta esaten duzu. Baina hil egin dutela, baina kantatzen ari dira. Zergatik hartara, mitora, leyendera pasatzen direlako. Ranch Notorious, marrendietetxekin, horrela bukatzen da, eta
bagenekien guk nahi genitun zenbait amaiera. La mujer del sin piano zegon ere, hil egiten da Santos, baina ezin da hil. Eta orduan Lularen ahotsak esaten du, baino behar bada ez, eta jarretzen du. Eta berpiztu egin da, ez da berpiztu, bi gauzak dira. Eta gero dago ahots epiko hori esaten duena edanta dagoela Santiago del Esteron, baino ikusten dutela Montevideon flaka batekin, baino gero mugan dagoela hiltzen jarraitzen. Izan ere, esan dizudan bezala, mitoa zabaldu egiten da aukera guztietara. Filma ez da bukatzen, bizi egiten du Santosen mitoa eta Pepe Sakristanen mitoa nik uste. Gauzatxo bat esan nahi dut, gidoitik, guk alako soldatapeko hiltzaile bat sortu genuen, hori da historia, baina hiltzaile hori agertzen denean Josek gorpuztuta, harentzatzen pentsatuta, hasieratik. Gorputzek gauzak aldatzen dituzte, ez da berdin nik esatea hola, edo zuk esatea kaxo, naiz eta gauza bera esan, ez da interpretazio edo antzezpen kontua, baizik eta personak eta gorputzak desberdina garela. Eta Pepe antzezten astea filmean, eta gero nola ikusten genuen Muntaian, horrek itzularazi egin zuen personaia. Izan ere, hiltzaile nola maite dezakegu hiltzaile bat? Bueno, hiltzailea deika izait. Eta montatzeko orduan, konturatu ginen hiltzaile horri gehiagin maitetzen genuela, orduan muntaia bat egin behar izan genuen eta ofeko ahotsarekin, filmaren hasieratik zegoena, bueno, audio komentario zen. Hiltzen duenean, eramat egiten zuten albaitariaren gara, baina muntaian interpretazio horren kontrara egin behar izan genuen. Halako moldez, ikusi zuenean lehen montaia esan zuen, nik ez du filma horien. Berrio, kobratu nahi dut, bi egin ditut. Gidoia gauza bat esaten zuen eta filmak beste gauza bat. Ze montaian ontasun horren kontra jun behar izan genuen, gauza oso garrantzitsu bat berreskuratzeko, alegia gizon hark, benetan jende asko hil zuela, Argentinako une batean, jende asko hil zen urte haietan, eta izen horien bitartez berreskuratu genuen egitate bat, alegia jendea hil egin zuela gizon horrek. Eta hori gidoi lan bat izan zen, Muntaian gauzatu zena. Eta gero nahi nuke alba da Jose Noiak eta Luis Miñarrok ekoizleek hitz egitea film honen zailtasuna, ez zuei berdin zaie, eta hori gure kontua da, asko kontatu dan gutxi zertan gastatu dugun dirua, hori txorakeria da, bueno. Baina bai, ze zailtasun, filmaren materialtasunaz, sinestea egin zitekeela egitura horren zail hori, baita gidoilarientzat, zuzendariarentzat ere. Onartea, erronka hori, egitura zailaren hori, niretzat oso erresa izan da. Peperentzat ere bai, zaila izango zen haientzat, dirua lortzea. Ez, baina ez naiz dirua zari, ni ere ekoizlea naiz. Ekoizpena ez da bakarrik diru kontua, baizik eta ikustea, filmaren materialtasuna nora iritsiko den. Egia da, une batean, guri krisialdian jarri zegoen gauza bat, filma izan behar zuen narratutakoa eta ikusitakoa, edo ofeko ahotsari eutsi behar zion. Horrek arrisku badauka. Gailu horren bitartez, ikuslea edo sartu egiten da, edo errefusatu egiten du, prozesu eta proposamen osoa. Baina, zalantzak izan genituen, baina erabaki genuen karta hori jokatzea. Baina konturatu ginen filma hori zela, zegoela narratua, ia literarioa, eta gero ikusentzunezkoa. Beraz, bi film zeudela batean. Eta film asko dira. Esponsorri esango diegu. 3 alako filma jar dezaten urrengoa egin alizateko.
Urrengoa, Andersenen Pospolo saltzailearen bersio bada. Kaurismakirena ez dago Andersenen ipuinean oinarrituta. Ez egokipen libre, baina oso fidela da. Pospolo saltzailearena, baina nik ekarri nahi dut saltzaile bat Grimmen garaikoa eta gure egunera ekartzea. Eta uste dut gailu poetiko eta politiko oso interesgarri bat dela, suitzar aktoresa batekin, Simona izeneko aktoresa zoragarria, Parisen, Madrilen eta Berlinen. Espero dut ikus dezazuen eta gozatu izana Muerto y ser felizekin gertatu zaizuen bezala. Gure zinematografikoan arrisku bat dago, eukitzea osagai nahikoak zenbait lagunen artean eraiki ahal izateko gisa horretako proiektu bat. Huts egiten badute alde batetik Kultura Ministerioa edo Zinema Institutua edo Telebistak, orduan ezin izango da zinema mota hori egiten jarraitu. Bai, batzuek nahi dute film gehiago ez egitea, badakit gauzak gaizki joazela, baina antigripala bezala zinema beharrezkoa da, jakin nahi dut nola bizi diren Iranen, Japonian, eta hori guztia filmetan kontatzen da, eta aurten gutxiago izango da, eta gauzak gaizki badoaz ere ezin gara isildu, ze isiltzea baiezko ematea da. Eta nahikoa da, ez? De mala folla, Granadakoek esate duten bezala, artista simplea gara, guk zuek horretatik bizi zarete, eta gauzak ez dijoaz batere ongi, batere ez. Baina jarraituko dugu zinema egiten. Eskerrik asko entzutegatik, eta filma ikustegatik. La